Egunon denoi. Hemen gaur gurekin ez daudenak gogoan hartuz hasi nahi dut. Bakean biziko den Euskal Herriak etxean behar zaituztelako, espetxetan dauden presoak, erbestean diren ieslari eta deportatuak. Ez zaudet hemen, baina gurekin zaudete. Borrokan jarraituko dugu zuek denak etxean izan arte. Gaurkoan Juan Paredes Manot, Txiki eta Angel eta Egi Etxebarria gogoratzeko elkartu gara Azpeitian. Haien bizitzak, haien erailketak eta nagusiki herri honi eman zioten guztia lehen lerrora ekartzeko. Baina ez hori bakarrik. Txiki eta Egi belaunaldi oso baten izen eta aurpegiak dira. Frankismoaren okerrenean onena eman zuen belaunaldiarenak, herri baten irrintzia. Diktadurarik ankerrenak ere zuen inoiz herri honen irrintzia isildu. Kolpatu zuten herria, euskera debekatu, gazteak atzilotu, eta esen nahikoa izan. Ikurrina desagerrarazi zuten, beldurra zabaldu emakumea jasarri, eta esen nahikoa izan. Milaka herritar torturatu zituzten, akabatu eta bide bazterretan desagerrarazi zituzten, eta esen nahikoa izan. Euskal Herriaren kontra dena egin zuten, eta esen inoiz nahikoa izan. Herri honen askatasun egorria itotzen saiatu ziren, ez zuten lortu, ez dute inoiz lortu, gaur hemen gaude, zutik, inoiz baino indartzuago eta gure helburuetatik inoiz baino gertuago. Txiki eta Egi hil zituzten, bai, beste hainbat eta hainbat hil zituzten bezala, baina 49 urte geroago, gure irrintzia Euskal Herriaren luze zabalean entzuten da. Hemen gaude, haien banderekin, haien amets eta egitasmoekin, eta hemen jarraituko dugu, irabazi arte! Ezkerabertzaleak momentu bakoitzeko egoera politikoa ondo irakurtzen jakindu, eta gaitasuna handia da hori. Eta horri esker jakin izan dugu herri honentzako proposamen eraginkorrak mahaigaineratzen. Hala egin genuen frankismoaren ondarretan, ustezko trantzizioa iruzurra zela argi eta garbi salatu genuenean. Nik gaur, hemen, 5 baiestapen egin nahi ditut. Orduan egindako irakurketek duten gaurkotasuna azpimarratzeko. Lehen Begok eskuak izan ditu izpide. Orain frankismoaren atzaparrak aipatu behar ditut ezinbestean. Esan genuen, ustezko trantzizioa ez zituela frankismoaren atzapar luzeak mosten, eta ondoko hamarkadetan ikusi, bizi, eta sufritu dugu zoritzarrez, hala izan zela. Sufritu ditugu estatu kolpe trampatiak, gerra zikina, audientzia nazionala eta tortura. Sufritu ditugu euskararen aurkako jasarpena eta bandera espainol eta frantsesaren inposaketa. Sufritu ditugu indar polizial eta judizialen kolpeak. Sufritu dugu gure herriaren burujabetza mugatuaren etengabeko erosioa. Eta zutik iraundu amaren etxean, zutik iraundu amaren etxean, ez zuten lortu, ez dute lortu, eta ez dute lortuko inoiz. Bigarrenik, esan genuen ustezko demokrazia berriak ez zuela benetako demokraziarik ekarriko Euskal Herrira. Ez zuen euskaldunontzat ez askatosunik, ez justiziarik ekarriko. 1978ko erregimena frankismoaren oinarriak bermatzeko eta iraunarazteko jaio zen. Una grande y libre esateari utzi eta España de las autonomías izendatu. Las Vascongadas esateari utzi eta Comunidad Autónoma del País Vasco o de Navarra izendatu. Eta horrela, zenbat adibide. Eta zer zegoen horren atzean
ukazioa. Gure herriari, bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea ukatzea. Gure nazio izaera ukatzea. Eta horren aurrean betiko errezetak, egurra, egurra eta egurra. Hortaz, garai hartan ezkera bertzaleak egindako irakurketa zuzena izan zen. Orain gehiago gara. Eta hau da hirugarren baieztapena. Hasieran 1978ko erregimenaren iruzurra gu bakarrik salatzen bagenuen ere, gaur herri honen gehiengoak, Kataluniako herriaren gehiengoak eta Espainiar estatuko gero eta sektore zabalagoek partekatzen duten irakurketa da. Hori da, hamarkada hauetan egindako borrokari esker aurreratu duguna, irabazi duguna, 1978ko erregimena krisian dago, eta estaturik gabeko nazioen aitortza eta independentziarako nahia maila politikoaren erdigunean. Garai hartako irrintzia egun inoiz baino zenago dabil. Orain, Euskal Herriaren nazio izaera aitortu eta gure burujabetza maila handitzeko aukera leioa parez pare dugu irekita. Momentua eta aukera aprobetzatu beharra dago. Eta aukera hau aprobetzatzeko herri aktibatzea, mobilizatzea, indarrak norabide berean eragitea funtsezkoa izango da. Herria da askatasun haizearen auspoa, zuek zarete askatasun haizearen auspoa. Ameslariak garelako iritzi gara onaino, eta zuek ameslariok ekarriko duzu Euskal Herriaren askatasuna. El régimen del 78 está en crisis. El reconocimiento de las naciones sin Estado y el deseo de independencia están en el centro del mapa político. Ahora tenemos abierta una ventana de oportunidad para reconocer el carácter nacional de Euskal Herria y aumentar nuestro nivel de soberanía en el camino hacia la independencia. Hay que aprovechar el momento y la oportunidad, y para aprovechar esa oportunidad será fundamental activar al pueblo, movilizarlo, remover fuerzas en la misma dirección. El pueblo es el fuelle del viento de libertad. Laugarren, baiestapena. Garai hartakoak dira ondorenean gure proiektu politikoaren zutabe estrategikoak izan diren bestelako irakurketak ere. Txanpon beraren bi aldeak, askatasun, nazional eta sozialaren uztarketa. Eta irakurketa zahar horrek inoizko garkotasunik handiena du egun. Kapitalismo basatiaren ondoriozko gara historikoa bizi dugu. Planetaren ustiaketa neurrigabekoak eta gutxi batzuen aberastasunaren pilaketak alambre baten gainean jarri gaitu dantzan. Helduleku falta, ziurgabetasuna eta zaurgarritasuna garai hauetako ezaugarri bilakatu dira. Eta horren aurrean, etzipenaren trampatik ies egin eta utopiaren bandera altza beharra daukagu. Gure herriaren askatasunaz amesten dugu, independentziaz amesten dugu, eta helburu hori lortzeko kapitalismoa borrokatu beharra dugu. Aberastasunaren banaketan eta justizia sozialean oinarritutako alternatiba delako gurea. Euskal Herria independiente nahi eta behar dugu, bai, nazioa garelako, herria garelako, eta baita Euskal Herritorrontzako bizitza hobeagoak eraiki nahi ditugulako ere. Eta Euskal Herritarrontzako esaten dugunean denontzako da, denontzako, inolako kategorizazio eta diskriminaziorik gabe, eta ona hemen bosgarren baiestapena. Euskal Herritarra da, Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen oro. Hala esan genuen, orain dela 60 urte, eta gaurkoan berresten dugu. Hala zen eta hala da. Ultraeskuina eta fasismoaren presentzia instituzionala eta balioetan eragiteko duen gaitasunaren gorakada bizi dugu azkenengo urteetan. Hori ukaezina da. Gizon, zuri, aberatz
eta heteronormatiboan oinarritutako boterea arriskuan jar dezakeen edozein errealitate disidente dute jomugan. Nazio, arraza, genero, sexu identidade edo klase batzuk kriminalizatu eta kolpatuz. Fasismoak etzai bihurtu ditu pertsona razializatuak, emakumeak, gorputz disidenteak, pobreak eta euskaldunak, besteak beste. Txiki eta Otaegi bezala, abertzalea gara antifasista garelako, eta antifasista gara abertzaleak garelako. Txiki eta Otaegi Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokara batu ziren, zapalkuntza eta injustizia ororekin amaitzeko, ororekin amaitzeko eta hala egiten dugu guk ere. Berriz, esango dut, Euskal Herritarra da Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen oro. Eta guk guztiekin egin nahi dugu bidea, guztiekin borroka, guztiekin erabaki eta aske izan. Antonia Manotek utzi gaitu aurten, orain dela gutxi. Eta Extremadura atzean utzi eta Euskal Herrira iritsi zenean, eskuzabalik hartu zutela aipatzen zuen horrela zioen. Nire semearena gertatu baino lehen ere, jendeak ikaragarri lagundu zidan. Zeruti jeitzia bezala erori nintzen sarautzen, denek laguntzen zidaten. Hor, gure eredua. Denokin eta denontzako herria eraikina dugu eta horretarako ere behar dugu buru jabetza, besteak beste. Eta printzipio hauetan ez dugu milimetro bakar bat ere atzera egingo. Ez dugu onartuko ezein kolektibo kriminalizatzea. Ez dugu onartuko inor saiatzea azken aurrekoa azkenaren kontra jartzen. Ez dugu onartuko inor sektore sozial zabalen miserien erantzuleak zuritzea. Hemen guztio gara beharrezkoak Euskal Errepublika eraikitzeko. Entzun gaitzatela. Herri honetan soberan dauden bakarrak haiek dira fasistak. Ante los cantos de sirena de la ultraderecha y el fascismo, nosotras nos reafirmamos en el legado de Txiki y Otaegi. Somos abertzales porque somos antifascistas y somos antifascistas porque somos abertzales. Ellos optaron por la lucha por la libertad de Euskal Herria como vía para acabar con toda opresión e injusticia. Y así lo hacemos nosotras también. Es vasca o vasco todo aquel que vive y trabaja en Euskal Herria. Y nosotras queremos recorrer el camino con todas, luchar con todas, decidir con todas y ser libres. Queremos construir un pueblo para todas y para eso también necesitamos soberanía, entre otras cosas. En estos principios no vamos a retroceder ni un solo milímetro. Bukatzeko. Hemen bagaude, haien konpromiso eta borrokari esker da. Haien belaunaldia, herri hau lepoan hartu eta bulkada nazional oso bat martxan jartzeko gai izan zen. Frankismoaren ilunetik Euskal Herriari amets bat eta borrokarako ipar bat eman zioten. Ukabil itziekin eta esku zabalekin. Gure herriarekiko maitasuna belaunaldiz belaunaldi transmitituz. Euskal Herriaren askatasunen aldeko irrintzia inoiz isildu ez dadin. 50 urte beteko dira laister Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenetik. Eta hemen, bildu garenok, zin egiten dugu, irrintzi hori auspotzen jarraituko dugula, Euskal Herria dugulako irabasteko. Gora Euskal Herria askatuta!